Lenkepak aipatu dau, eta Aitorrek ere, duela 2 urte, lanildo honekin hasi ginean, eta ikertu genuen edo landu genuen kooperatibismoa eta ikastolak, ez? Eta gogoratzen dut, Andoni Mujikak esan da, lanki ikertegiko ikerlari hoia, hemen dago Demenariaren Kariaga, lanki ikertegia ordezkatuz, aipatzen zuen Andoni Mujikak. Mundu mailako erreferentea daukagula Euskal Herrian kooperatibismoa, hezkuntza lantzen duena, ez? Eta hori da ikastolen elkartea. Jardunaldi horien helburua izan zen ikastolen izaera kooperatiboan sakontzea. Eta erronkak identifikatzea, ez? Eta hildo horretatik galdetuko diot Koldori, zeintzu diren ikastolen bereizgarriak, erronkak zer eskaini aldio ikastolen mugimenduak, ikastolen esperientzia kooperatiboak euskalgintzari. Ze tresna, ze bereizgarri potente hartu alditugu ikastoletatik eta aplikatu euskalgintzan. Bueno, zure baimenarekin ere pizka kokatzeko atzera begira ipiniko naiz. Ez gure sorrerara, 107 urte pasa direlako, baina bai 60ko hamarkadara begira, ez da? Hor bertan, ikastolok 60ko hamarkadan Euskal Herrian sorturiko kultura eta hezkuntza hutsunaren aurrean gizarte erantzun autonomo eta autoeratu gisa agertzen gara. Egia zan, lehen aipatu da instituzionalizazioa, baina lehenengo hasierako autoeraketarako bidea hori noran sozitario ezberdinetan emoetan da. Hasiera baten ikastola batzuk kooperatibak dira, baina beste batzuk ez, baina gero gure helburuetara iristeko ikusten duguna da, pizkat aurroketa kooperatiboa dela, gure lan egiteko erarekin, pizkat bat egiten duena, ezta? Eta guk horretan, hezkuntza zerbitzu publiko gisa ulertuta, ikastolok herritarren gandik hurbilen dagoen antolaketa modua hautatzen dugu, hau da kooperatiba. Gainera, autokudeaketa eta parte hartzea bultzatzeko, eta ez bakarrik parte hartzea bultzatzeko, eta erabakimena, lehen aipatu den bezala, baizik eta erantzunkizuna, bazkideen erantzunkizuna ere bideratzeko formularik egokiena delako, ezta? Eta guk garrantzi handia emoten diogu titulartasunari, ezta? Guretzat garrantzi handiko elemento bat da, lehen esan dudana hezkuntza zerbitzu publikoarekin horrekin lotzen dugu, eta guk pentsatzen duguna da ikastetxearen erabaki nagusiak gure eskutan egon behar direla, ezta? Eta horregatik, kooperatibismoari horrelako garrantzia emoten dugu. Zer ekarpena egiten ari gara? Ni aipatuko dut hiru elementu ni uste garrantzi handia dutenak edo pizkat eredugarriak izan direnak. Eta gainera, hasiko naiz, dakizuen moduan, gure erakunde nagusia ikastolen elkartea Europar kooperatiba bat da, eta formula hori nazio kontzeptu hori aurrera eramateko oso egokia dela pentsatzen dugu. Momentu baten, 2009 urtean, gure helburua zen ikastola guztiek bazkidetuta egotea elkartean, bazkidetuta zuzenean, garai batean genuen federazioa, konfederazioa, genuen estruktura oso konplexu bat, eta errestu nahi genuen. Eta erreste horren barruan nahi genuen zen guk genuen zerbitzu guztiak Euskal Herriko erakunde batean kokatzea, eta ikastola guztiek zuzenean bazkituta egotea, eta erabakimen horretan guztiak orekatu batean parte hartzea. Eta orduan, sortu genuen Europar kooperatiba, harrokeriaz ezin dugu esan, lehenak izan ginela, gure alrurretik Italia eta Suizaren arteko esne kooperatiba bat aurreratu zelako, baina bigarrenak izan ginen, eta egia esan da hori sortuta gero, hemen zaudeten erakunde bat baino gehiago gurekai, harremana da, inbine zineten, pizka jakiteko formula hori zer emoten zu. Guk esan behar duguna da, gure praktikaren barruan, guretzat oso formula egokia izan dela, bereziki genuen gabezi bati erantzuteko, iparraldearekin garai batean genuen lotura askoz ere handiagoa da gaur egunean, ez daukau zer ikusirik orain dela 10-15 urte iparraldeko ikastolek eta hegoaldeko ikastolek zuten lotura gaur egunean dutenarekin konparatuz, eta guretzat, nazio ikuspegitik hori salto kualitatibo bat egon da, ezta? Beste elemento bat, guretzat interesgarria izan daitekena, eta formula, gure, hau 93-94 jaio zen elemento bat da, gure elkartasun kutxa. Askotan esaten duguna da, baldintza zailetan haizea kontra jo duenean, ikastolok irudimenarekin jokatu dugu,
eta indarrean ipini dugu formula berriak ikastolak aurrera ataratzeko, eta garai hartan, garai gogorrak ziren hegoalden, bereziki erkidegoan, eta formula hori aurrera eraman genuen. Egia zan da gaur egun leku guztietara zabalduta dagoen formula bat da, eta bereziki balio zaigu gaur egun proiektu berriak aurrera eramateko, zailtasunen sartun da dauden ikastolei erantzun bat emoteko, edota pizkata ikusteko proiektu berriak aurrera eramatea. Zuek ideia bat egiteko, 2020 urtean esate baterako 850.000 euro banatu genituen, hau da gure ikasle guztiek urteko 15 euro ipintzen dute, eta banaketa zuek ere ideia bat egiteko zertara bideratzen dugun diru hori, 320.000 euro iparraldeko ikastolentzat izan ziren, 200.000 euro herriberako ikastolei, eta 120.000 euro Arabako Errioxako ikastolentzat Trebiñu barne. Beste geratzen den zati txikinena da erabili genuen Bilbon daukagun lanbide heziketako euskarazko proiektu momentu honetan bakarra, eta ikusten duzuen bezala nabarmena da, badakigula beharrak nunote dauden, eta horreri nazio ikuspegi batetik horreri aurre egiteko erabiltzen dugu elkartasun kutxa hori. Eta gehien bat orain zentratuko naiz interkooperazioa. Nire ustez elementu oso garrantzitsu bat da, eta nire gaurko jardunaldiari bate egiten duna, elkarlana, ez da? Guk hasieratik gure buruarekin, askotan esaten duguna, ez gara hezkuntza arloko erakunde hutsa. Eta beste gizarte mugimendu eta eragileekin batera, agertzeko eta batera lan egiteko, hasieratik jite hori izan dugu, eta esan dezakegu, nik bintzat gaur hemen dauden elkarte guztiarekin era batera edo bestera lan egin dugu, edo akordeak izan ditugu, edo proiektuak aurrera eraman ditugu, eta nik uste horretaz oso pozik gaude, eta pentsatzen duguna da, euskalgintza aurrera eramateko, era batean, tamaino batean, edo beste tamaino batean, guztion elkarlana ezinbestekoa dela, ezta? Eta nik uste dut, gure herrian zorionez, oso bizirik dagoen hirugarren bideari, herrikimenari, auzolanari, auspoa emonez, gai izan gara. Pizkate aipatzeko, besteak beste, kontziluan daude, Euskal Unibertsitatearen proiektuan horreren ginen, gaindegia.eu, Zerrigora, Biziposa, Euskararen marka, AEK, Bertozalen elkartea, elkarrekin gero arituko gara, irrien lagunekin, hainbat proiektuekin, bat erabatera edo bestera egin dugu, proiektu ezberdinekin edo horrekin, ezta? Eta nazioartean ere, uste dugu garrantzitsua dela, ezta? Iparraldeko ikastolaren bitartez, Frantziako hizkuntz gutxituen dauden beste hizkuntza eragileekin elkarlanean gaude, zoritxarrez azken aldian oso elkarlana estua, estatu frantsesaren erasoak oso gogorrak izan direlako, baino hegoaldera begira, zorionez, esate baterako azken aldian Galiziako semente eskolekin ere, hori daukagu. Egia dana da, arlo honetan, nik uste pausu bat aurrerago emon behar dugu, eta indartu hori. Irlandako zenbait eragileekin ere honetan harremanetan gaude, eta egia dana da, hegoalden zoritxarrez, Katalunian ikusten dugu txune handi bat, Kataluniako hegoaldean, ez Goian Bersolarekin harremana ditugulako, baina, uste dugu hor badagoela. Eta gero, azpimarratu nahi nuen, eta gure urrengo batzar nagusian gai nagusi bat izango dena da, ikastolok, hanbait arlotan gero eta kontzienteago izan behar garela gure inpaktuaz, ezta? Gure eraginaz. Ez bakarrik hezkuntzan baizik eta herri mailaren ekonomia horretan, ezta? Herri batzuetan ikastola da langile gehien dituen enpresa eta askotan ere aurrekontu handiena ere. Eta hori guretzat ardura handi bat izan behar da elkarlanean zer bultzatzen dugun erabakitzeko. Ez da gauza bera ikastola baten erabakia zenbait arlotan, erabaki bat hartzea edo beste bat hartzea. Eta nik uste dut horren bitartez zilegitasun sozial berritu bat lortu dezakegu. Azken aldian, hori egiten ari gara esate baterako elikadura zubiratozunean, gure jantokietan, gero eta proiektu autonomo edo pizkat inguruko produktorekin aurrera eramaten ari gara, zenbait ikastoletan, nirea barne, herrigorarekin ere akordeak egiten dugu jantokia aurrera eramateko, energia berriztagarrien aldeko apustua, hor gaindegiarekin akordio
indartzu bat egin genuen, ia ikastola guztiek gaur egun gaindegiarekin badaukate bere kontratua, eta 5 ikastola pilotu martxan ipini genuen energia sortzeko, eta momentu honetan, gainera, bihar justo beraiekin bildu behar gara, 5-etik 28 ikastoletara salto egiteko horren atarian gaude, guretzat garrantzi handikoa. Hondakinen birziplikapenean ere, administrazioarekin ere gauzak egiten ari gara, eta nik uste dut gure azkenengo erronka nagusia da teknologi berrien inguruan, ezta? Bueno, aztertzen ari gara, ikusi dugu multinazionalekiko dugun dependentzia handia dela, eta software librera pausuak emoteko, sortu dugu talde bat, kanpoko lagun batzuekin ere ari gara, ez da erreza izango, daukagun tamainoagatik, baina gure determinazioa osoa da, epe jakin batean, urte bat, urte bitan, horrei ere aldaketa bat emotea. Beraz, labur bilduaz nahi nuen azan, pizkat hori, bultzatu nahi dugula, ezta? Koldo, aipatu duzu interkooperazioa, eta ja saio honekin bukatzeko, interkooperazioa, lankidetza, sinergiak, zamarra dago, sinergia dagoela Koldo eta Josemarien artean. Ikastolen elkartea eta elkarren artean. Aipatuko dugu proiektu berezi bat, Ikaselkar. Zelan sortu zen Ikaselkar, zertarako, zeintzu ziren hastapenak? Bueno, guk ikastolakin, uste dut, hasiera-hasieratik modu batea bestea lankidetza egin dugula. Batzutan banaketa inez, beste batzutan inprimitioaz, beste batzutan ute bezala gauzak eginez. Baina datu bat eman behar dut, kontuan hartzeko zatik hartzen dugun erabaki hau. Eta da, azkeneko 15 urtetan, Euskal Herrian produzitzen den testo liburuaren 80%, ez da gutxi, 80% argitaratzen dute Euskal Herritikan kanpoan dakaten erabakigune enpresak. Beraz, hortikan kolonialismo kulturalea pauso badago. Salbentan eta erabileran, gaur egunean, 60% da bertan sortutakoa. Beste guzia, berriz diot, naiz eta enpresak hemen egon, erabakiguneak Euskal Herritik kanpoa daude. Hori gainean, egozute hortan jakin, zer gehiago, berriak ere momento batian atea zuen hori kalera, jakinek ere Joan Mari Torrealdaik lan mardulak inditu horren inguruan, eta horren aurrean erantzun bat eman behar genuen, eta Euskal Kurrikuluna defenditu behar genuen. Eta orduan, horreatikan, Ikaselkar sortzea erabaki genuen. Ikusi genuena da, gure artean, bazegola lankidetza, bazegoen elkarlana, baina enpresa sortzeak nolabait obligazio batzuek sortzen zigun. Nolabait itzulik gabeko bide badala. Gainea, erabaki genuen enpresa antolatzea, non erabakigunea 150 dago ikastoletan eta 150 elkarren. Beraz, akordiotara iritsi behar da bestela blokeo hutsa da. Horrek nik uste dut ematen gaituela gaitasun asko erabakiak hartu, kurrikuluna garatu, teknologi berriak aurrea atera, eta uste dut poliki-poliki ari gehala nolabait gizarte honen beharrei erantzuten. Hor ere, erabaki genuen oizko soziedade merkantil bat antolatzea. Zergatikan? Arrazoia zen, merkatuan lehiatzeko asko komodoago da soziedade limitatu bat izatea, edo anonimo bat. Gertatzen da, akzionista diala edo Elkar Fundazioa, edo ikastolak. Beraz, benefizioak berriz inbertitu berdia nahi eta nahi ez. Ez dago inongo kanpoko eragilerikan nolabait hori desbiatuko dunik. Eta egia da, hasi ginenetikan, izugarrizko nola da eskaintzak ondo dirala kanpotikan. Argitaletxe haunditatikan. Baina diru asko gainean mailan jarriaz. Elkarrei eta ikastolei nolabait maila batian gauza asko soluzionatuko lukena. Talata guzi segitzen dugu bakarrik
independentziatikan, eta inorren menpekotasunikan, edo kanpoko inorekin, nolabait akordioik egin gabe. Esatikan, kanpokoak, edo kanpoan erabakigunea dakatenak, erraldoia dira. Eta gaur egun, laguntza dana, eta gizartean hori da gertatzen gauza askotan, ikusten dugu, kanpotik datorrena, indar gehiago dago, hobeto daude, lehenago iristen dira, informazio gehiago dakate, egia da. Baina hor, gurpil hortan sartzen geanean, horren ondorio gero da, hemengoak desagertzen diala. Eta kultura nazional bat egitetikan, bihurtzen gehala, kultura regionalista egitea. Hori Frantzia juten basea oso ondo jarteu, Prodi regiono, eta han dago Euskal Herria. Eta hori gure kaltetakoa da. Horreatikan ikasel helburua ez da bakarrikan testuak egitea, ez da bakarrikan kurrikuluna garatzea, hori baino asko gehiago da, oain prozesu estrategiko batian gaude, non erantzunkizun asko zabalagoa eman behar dugu. Eman behar dugu zabala, nazio bat erantzun eman behar diegula, eta gainea ez dugula, nahiz eta ikaselkarien enpresa esan, ez da enpresa bat bakarrikan lan egingo duena, baizikan beti eskua irikita aukiko du, eta hala egiten du gainea, hemengo beste zenbait eragilekin laneako. Zatik, elkarlana behar beharrezkoa da. Bakarrik ezin dana, jende baten artean posible egiten alderako. Koldo, eta bukatzeko galdera pixka gaizto bat, ez? Ikastolak, kooperatibak, ez? Eta hortik sortu duzue erantzunkizun mugatuko sozietate bat, ez? Josemarik dino, errezagoa dela merkatuan horrela aritzea. Aitor Bengoetxea dago hemen, gero komentatuko duzu berarekin kafe tartean. Koldo, ez alda pixkat ikastolen izaera kooperatiboa nolabait ahultzeko, bueno, ahultu dezaken esperientzi bat, ez? Baina hori elkarren erroa izan zen, dinote, hemen, dana ikartu beharko. Ez, Josemarik arrazoia du, egia da hori erabaki genuenean, buelta batzuk emon geniola, kontu horri, nik uste dute oraindik ere, ikastolak lehen esan dudan moduan, jaio zirenera batera eta gero joan dira aldatzen, eta nik uste dut honetan ere, pausu horiek agian momentu baten eman beharko ditugula, ezta? Dela den nik uste dut azpimarratuko nuken, ni askotan, pizkat aztertzerakoan zer den kooperatiba bat, zer den ekonomia soziala, nik uste dut beste begirada batekin aztertu beharko dugu, ezta? Iparraldeko ikastolak ere, oraindik ere, elkarteak dira, bere legislazioaren arabera, zailtasuna egongo zirelako kooperatibatik izan da Frantziako kontratu hori aurrera eramateko, eta Frantziako estatuarekin kontratua aurrera eramatea ez da gauza txikia, azken aldien biztan dagoena da. Eta kaso honetan gauza berdina, baina gure formula hau ezaugarri batzuk Josemarik aipatu ditu, baina uste dute ekonomia sozialaren ezaugarri gehienak hor daudela. Eta nik uste dute aurrera eramateko oso garrantzitsua dela sormena nola egiten da, praktikaren bitartez, ikastoletako langileen bitartez, nik uste dut hori parekorik gabeko formula bat dela, olako ikasmaterial gintza munduan sortzaile lan hori egiten den dugun moduan ez dagoela parekorik, eta horrek nik uste dut egite berri bat emoten du. Baina nahiko nuke gehitzea, dinote, egia da, eta esan duen bezala, etorri direla gure gara beste monstro batzuk, eta ikasmaterial gintzan, hartzen baduzue hor munduan dauden enpresarik potentenak, oso enpresa handiak daude, oso inbertsio fondo batzuk ere, momentu honetan apurtzen ari dira merkatua, iaia estatu osoan, inkluso Santillana bat eta hauek beldurrez ari dira hor sortzen ari den indar bat dela eta, baina ez hori bakarrik, gurean, emoten du orain dela asko gertatu zela, baina gurean dagoen gobernu batek gure materialak ere debekatu zituen, esan izan orain dela 110 urte, aurreko hamarkadan gertatu zen Nafarroan, eta gu horren aurrean errez genuen, ez da, gure materialak aldatu, pizkate Nafar gobernuari eskakizunei men egin, eta problemarik jarraitu, baina ez, gu gureari ekin genion, era batera edo bestera, askotan esan dugun pase forala ere pizkat erabiliaz,
eta ez genuen ezer aldatu, eta gure Euskal Herriarekiko dugun konpromisoa aurrera eraman genduen baldintza horietan ere. Hau da, independentziarena oso barneratuta daukagu, pentsatzen dugu multinazional mundu horretan ezin garela sartu, eta gero, jakinda ere, estatuek edo gobernuek arazoak ipini dezaketela, baina guk oso garbi daukagu gure determinazioa, eta garai baten horregatik Euskal Kurrikuluna aurrera eraman genduen, eta egiten ari garena da Euskal Kurrikuluna gure ikasmaterialgintzara eramatea, eta horrekin joango gara, joan behar garen tokira. Mila esker Koldo, mila esker Jose Mari, eta mila esker parte hartu duzuen esperientzi guztiei.